Ion gertatutako hilketa gaitzesteko minutu bateko isilunearekin hasiko dugu gaurko ekitaldia. Eider Mendoza diputatu nagusirako hautagaia Orioko elkarretaratzetik bueltako bidean bada ere, gaurko ekitaldiari hasiera emango diogu. Alderdikideok, lagunok, arratsaldeon guztioi eta euskerrik asko Eusko Alderdi Jeltzalearen deiari erantzun diozuelako. Udal eta foru hauteskundeetako kanpainan aurrera goaz. 10 egun dauzkagu aurretik lanerako, botu emaile bakoitza EAJ-tako hautagaitzetara erakartzeko. Atez ate, kalez kale, eta aurrera, batera egingo dugu. Agurtu ditzagun bada txalo bero batekin, hemen dauzkagun protagonistak. Charles Iturbe, Joseba Egibar eta Iñigo Urkullu Euskadiko lehendakaria. Hau da gogoa, hau da indarra Tolosako Triangelu plaza honetan sentitzen dena. Eta indar berarekin datorkigu lehen protagonista. Agurtu dezagun txalo zaparrada batekin Eusko Alderdi Jeltzalearen Tolosako alkategaia, Charles Iturbe Pasaban. Arratsaldeon Tolosa. Arratsaldeon gaur ona bertaratu zareten guztioi, zuen baimenarekin. Aurreko larun batean, lore eta landare azoka berezia ospatu genuen Tolosan. San Isidro egunaren bueltan ospatzen dena urtero. Azoka berezi horren baitan, Tolosako alde zaharrera sarbide nagusi den Gaztelako arkuaren babespean, arbola desberdin bat ipini genuen, hortxe duzue. Desioen zuhaitz bat, Asiako herri batzuen tradizioetan ohikoa omen dena. Bertan, tolosarrek San Juanak bitartean euren nahiak eta desioak zintzilikatu ahal izango dituzte. Noski gauzatuko diren esperantzarekin. Irudi hau erabili nahi izan dut gaur zuen aurrean, jakina den, baina gogoraraztea komeni den baieztapen bat egiteko. Maiatzaren 28an, Tolosak zer herri eredu desio duen erabakiko du. Guk, Tolosako Eusko Alderdi Jeltzalea osatzen dugunok, argi dugu zen olako herria nahi dugun. Tolosa bizia, anitza
abegitsua, berdinzalea eta jasangarria. Ekonomikoki oparoa, kalitatezko enplegua eskainiko diguna. Gure gaztei etxebizitza aukera berriak eskainiko diena. Herritarren ongizatea eta zaintza erdigunean jarriko dituena. Inor atzean utzi gabe. Garenaz harro dagoen Tolosa. Euskalduna eta euskaltzalea, kiroltzalea, inauterizalea. Memoria duen herri bat. Hori da zalantzarik gabe nahi dugun Tolosa. Hori da guk alderdi bezala, larun batean ipinitako zuhaitz horretan zintzilikatzen dugun desioa. Eta hori esan da, aipatu beharra daukat, azken aldian, bakar batzuk Tolosa ilun eta desitxuratu bat marrazten saiatzen dabiltzala. Hori ez da guk aldarrikatzen dugun Tolosa. Eta gehiago esango dut, ez gara Tolosa horretan isladatuak sentitzen. Desesperantzaren eta diskurso katastrofisten aurrean, jarrera eraikitzailea eta entzuketa etengabea. Liskar antzuen aurrean apustu sendo eta egingarriak. Adanismoaren eta paralisi estrategien aurrean, eguneroko esfortzua, lan isila eta serioa. Hori da gure estiloaren muina, Eusko Alderdi Jeltzalearen egiteko modua. Hori da gure sekretu bakarra. Como decía en euskera, últimamente, hay quienes se empeñan en describir una Tolosa oscura y desdibujada. Esa no es la Tolosa que nosotros y nosotras reivindicamos. Y digo más, es que no nos sentimos identificados en ella. Ante los discursos que alimentan la desesperanza y el catastrofismo, actitud constructiva y escucha permanente. Frente a las polémicas estériles, apuestas sólidas y realizables. Ante el adanismo y las estrategias de parálisis, trabajo silencioso y serio. Ese es nuestro estilo, la manera de hacer del PNV. Ese es nuestro único secreto. Eta zehaztasunetara etorrita zer, zein da Tolosako herriari, Tolosarrei, gure senitartekoei, lagunartekoei, seme-alabei, eskaintzen diegun bide horria. Por cierto, etxez-etxe eta postontzi gabiltza egun hauetan zehar gure egitasmoak Tolosako auzo guztietara eramaten. Bide batez, eskerrak bihotzez lanketa honetan parte hartzen ari zareten persona guztiei. Beraz, esan bezala, apustuak egiten jarraitu Tolosa aurrera bidean ipintzeko. 11 proiektu ditugu, batzuk aipatzearren, ospitale publiko berria Tolosan. Bai, ospitale publiko berria Tolosan. Etxebizitza babestuak Alokairuan, Jurreamendin eta Amarotzen. Aparkaleku alternatiba berriak. Andragora, Tolosaldeko emakumeen etxea berdintasunaren alde lanean jarraitzeko tresna gisa. Apatia industriagunearen bigarren fasea eta Eliker kalitatezko elikaduraren zentroa, ekonomiaren garapena sustatzeko. Alde zaharra biziberritzeko plan berezia eta zumardi txikia herritarren eskura jartzea. Kultura azpiegituren berrantolaketa, besteak beste, liburutegi berria, euskararen etxea eta gazteei eskainitako zerbitzuak indartzeko. Tolosa berdeago baten alde, transizio energetikoan urratsak egiten jarraitzea. Partaidetza bide iraunkorrak sustatu eta kalitatezko arreta bermatu. 11 proiektu beraz, Tolosak aurrera egiten jarraitzeko. 11 proiektu Eusko Alderdi Jeltzalearen lanari jarraipena emateko. Tolosan aurrera batera.
Eta amaitzeko, bide luzeak gaitu egin bide lagun. Euskadik abertzale eta euskarak euskaldun. Gure gazte indarrak bat egin ditzagun, gizarte bat hobea eraiki dezagun. Gora Tolosa, gora Eusko Alderdi Jeltzalea eta gora Euskadi askatuta. Entzun dugu Charles Tolosako hautagaia eta diputatu nagusirako hautagaia iritsi bitartean hurrengo islarira jauzi egingo dugu. Talde handia gara, erakargarria, talde indartsua, talde esperientziaduna, ilusioz betea eta gainera gure norabidea argi erakosten duen lidergoa duena. Txalo handi batez har dezagun lehendakaria Iñigo Urkullu. Alderdikideok, alderdizaleok, arratsaldeon, eta eskerrik asko gurekin izateagatik eta Charles Iturbe eta etorriko den Eider Mendozaren hautagaitzei zuen babesa eskaintzeagatik, eta guk ere babesa ematen diegula. Euskal eredua garatzeko, Eusko Alderdi Jeltzalearen eredua garatzeko, bide asko egon daitezke, baina sekretu bakarra dago. Elkarlana, auzolana, erakundeen arteko koordinazioa. Aurtengo lemak, hemen aurrean daukaguna, aurtengo lemak garbi erakusten digu bidea. Udalak, foru aldundiak eta Eusko Jaurlaritza denak batera lan egitea. Elkarlan instituzional horri esker gai izan gara irudikatutako bide horria praktikara eramateko. Gure etorkizuna edo etorkizuneko etxea izango den horren harriak pixkanaka eta modu ordenatuan jartzeko. Eusko Alderdi Jeltzalea erakundeen lidergoan egoteari esker egonkortasuna lortu dugu. Egonkortasuna. Politika publikoak garatzeko giro egokia lortu dugu. Giro egokia, egonkortasuna, giro egokia. Hori da herri bezala dugun indargunea. Hori da gure eredua. Elkarlanean egindako gobernantza. Hori da gure eredua. Lana ordea ez dago bukatuta. Irekitako aukerak garatzen jarraitu behar dugu, eta horretarako zuen laguntza behar dugu maiatzaren 28an. Gorriz markatuta dugun egun horretan gauza asko dugu jokoan, baina bada bat bereziki, bat kontutan hartu behar duguna. Autogobernua. Autogobernua. Norbere buruarekiko autogobernua esateak zer esan nahi duen kontutan hartuta. Autogobernuari esker, udalek, foru aldundiek eta jaurlaritzak eredu propioa garatu dugu. Soilik Euskadin. Hau soilik gertatzen da Euskadin. Botoa ematea ezinbestekoa da. Aukeratzea ezinbestekoa da. Gure etorkizuna aukeratzen dugu. Bai udaletan, baita batzar nagusietan, aurrera batera. Alderdi batzuei ordeno imando eredua gustatzen zaie, eta ederki praktikatzen dute gainera. Denak txintxo. Beste batzuek ordea, erreferentzia Madrilen dute. Han dago beraien errealitatea. Gu
hemen gaude. Gertu, hemen herritarren kezkak aztertzen ditugu, erakundeekin batera konponbideak bilatzen saiatzen gara eta erantzuten dugu, entzunez eraikitzen dugu, aurrera egiten dugu, udalak, foru aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak, denak aurrera batera, maiatzaren 28an asko dugu jokoan, Tolosan, Tolosaldean, Gipuzkoan, Euskadin, boto guztiak Eusko Alderdi Jeltzalea aurrera batera. Batera erakundetan, batera ekintzetan, batera hazkundea eta enplegu aukerak sortzen. Gaur bertan jakin dugu, Euskadin historian lehen aldiz 1.000.000 pertsona gaude lanean. 1.000.000 pertsona. Ehun ekonomikoa, ekintzaileak, langile eta enpresariak, autonomoak, kooperatibak, gizarte ekonomia, industria, zerbitzuak, merkataritza, lehen sektorea, erakundeekin batera, denok helburu beraren alde lanean, Euskadiren etorkizuna eraikitzen. Eta emaitzak hobetzen jarraituko dugu. Lan aukera berriak sortzen jarraituko dugu. Hori baita gure lan egiteko era. Gure ekintzek hitz egiten dute. Eusko Alderdi Jeltzalearen lanak hitz egiten du. Helburuak zehaztu eta lortzen ditugu. Aurrera batera egiten dugu. Onartuko dizuet, ez dugu bat ere erraza izan. Azken 10 urte hauetan, 11 krisi bizi izan ditugu tamalez. Pertsona eta familia gehiegik asko sufritu du. Baina aurrera goaz. Hoy hemos conocido la noticia. En Euskadi, por primera vez en la historia, somos más de 1 millón de personas trabajando. Más de 1 millón de personas trabajando en Euskadi. Nuestro tejido económico, emprendedores y emprendedoras, personas autónomas, personas trabajadoras, empresarias, cooperativas, economía social, industria, servicios, comercio, primer sector, todas y todos trabajando por un mismo objetivo, en colaboración con las instituciones, trabajo en equipo, trabajo de país. Eskerrik asko por el esfuerzo realizado. Aurrera batera. Hau elkarlanaren adibide bat da, baina gehiago daude. Hemen Tolosan bertan, udalarekin, Olatz, Sarles, udalarekin eta foru aldundiarekin, baita Markel, Eider, aipatu duzu Sarles, Eliker, kalitatezko elikaduraren zentrua, Zuloaga, errefuxiatuentzako zentrua, Aholku sarearen bulegoa, nazioarteko abesbatzaleiak eta baita hezkuntza arloan ere, Horixe institutu berria eraikitzeko 14 milioi euro inbertitzen ari gara. Lanbide heziketan 4 milioi inbertitu ditugu gazteei lan aukera programa berriak eskaintzeko. Estos proyectos surgen del conocimiento de la realidad, la colaboración entre las instituciones, el trabajo conjunto con el Ayuntamiento y la Diputación. Es nuestro modelo de gobernanza colaborativa frente al modelo de contrapoder, que estáis también sufriendo aquí en Tolosa y Tolosaldea, con tantas huelgas que se están llevando a cabo. Modelo de contrapoder, como así se autodenominan. Nuestro modelo es de gobernanza colaborativa. Esto es política de escucha y de proximidad. Trabajamos juntos por un modelo de educación de vanguardia en Euskadi. Estamos desarrollando un proyecto para asentar las bases de las siguientes décadas. Llevamos trabajando más de una legislatura,
más de 3 años con los grupos parlamentarios, sindicatos, profesoras y profesores, padres y madres, comunidad educativa, también con los ayuntamientos, educación desde el consenso posible. Un proyecto que desde Heziberri nace del pacto educativo alcanzado el 7 de abril del pasado año y recoge 43 compromisos concretos. La educación es una apuesta prioritaria y la ley de educación va a ser integral y troncal. Estamos avanzando, pero tenemos que hacer un gran esfuerzo para trasladar a las familias y a la comunidad educativa una información veraz y completa de lo que supone esta ley. Una información veraz y completa de lo que supone esta ley. Una verdad objetiva como fundamento también de la democracia, la verdad objetiva. Vamos a mejorar la educación vasca. Una educación que garantice la equidad y la excelencia, porque es, sin duda, un objetivo y una prioridad de país. Objetivo y prioridad de país, educación. También la salud. También la salud es un objetivo y una prioridad de país. Escuchamos y seguimos asumiendo compromisos para la mejora de Osakidetza y el servicio público de salud en Euskadi. Lo ha dicho Charles. Aquí en Tolosa, trabajando con el ayuntamiento. Hace 6 meses anunciamos el compromiso del Gobierno vasco con el nuevo hospital público para Tolosaldea. Hace 6 meses. El viernes pasado registramos en el ayuntamiento el plan funcional de este nuevo hospital. Esta inversión está comprometida. El proceso para el nuevo hospital está ya en marcha. Un nuevo hospital con más de 17.000 metros cuadrados construidos. Un hospital que dispondrá de urgencias, hospitalización médica, hospitalización a domicilio, hospital de día y atención especializada en consultas externas. Un hospital que contará con hasta 72 camas. Un nuevo hospital dotado con la misma estructura de los hospitales comarcales y 18 especialidades médicas y quirúrgicas, cardiología, rehabilitación, salud mental, tocoginecología o traumatología, entre otras. Ese es el compromiso que ya anunciamos hace 6 meses. Bai, Tolosako ospitalea errealitatea izango da. Inbertsio hau konprometituta dugu. Ospitala errealitate izateko prozesua martxan dago. Tolosako udalarekin lan asko egin dugu. Orain, erantzuna dugu. 17.000 metro karratu izango dituen ospitalea, puntako zerbitzuekin, 18 espezialitate mediku eta kirurgiko izango dituena, 72 OE arte izango duena, Tolosa eta Tolosaldeko herritarrei zerbitzu publiko bikaina eskainiko diena. Hau da gure konpromisoa, Eusko Alderdi Jeltzalearen konpromisoa. Asumimos el compromiso y cumplimos la palabra dada, modelo PNV, responder con hechos. Hemos asistido a 4 años de emplazamientos y protestas. Somos una sociedad muy exigente, no solo con las necesidades básicas y con las necesidades esenciales, también somos exigentes con el detalle. Hemos escuchado y hemos seguido trabajando en silencio hasta llegar a concretar este nuevo hospital. El nuevo hospital es fruto del análisis, de la escucha, del debate con el Gobierno municipal, fruto de una información veraz de las alternativas existentes, de una estrategia compartida con el Ayuntamiento. 4 años. Hemos valorado opciones y alternativas desde el principio de realismo y hemos trabajado el consenso. Y el resultado será el nuevo hospital, una apuesta clara para reforzar la sanidad pública.
reconocemos los problemas, buscamos, acordamos y encontramos soluciones. Y ahora os pido un esfuerzo de comunicación a la sociedad, un esfuerzo de comunicación a la sociedad. Tenemos que llegar a cada familia, a cada persona, explicar el trabajo realizado y ofrecer una información veraz, una verdad objetiva sobre lo que este nuevo hospital va a suponer para Tolosa y Tolosaldea. Es un ejemplo de compromiso, trabajo en común y colaboración. Compromiso PNV. Hasieran hezkuntza aipatu dut, eta orain hizkuntza aipatuko dut. Gure herriaren oinarriak dira, Charlesek azken puntuan ere, hizkuntzaz hitz egin du, euskaraz hitz egin du. Gure herriaren oinarriak dira, hezkuntza, kultura, hizkuntza. Mundu bakarrak egiten gaituen euskara erdigunean jarrita. Hemen ere aurrera goaz, Tolosaldean, Gipuzkoan, Euskadin, aurrera batera goaz. Udalak, foru aldundiak, Eusko Jaurlaritza, helburu bera, hizkuntza bera, batera. Maiatzaren 28an asko dugu jokoan. Zabaldu diezaiogun mezua ingurukoi, senitartekoi eta lagunei. Charlesek aipatu egin du desioen zuhaitza. Joan den astean, ostiralean, maiatzak 12an, Donostian ospatzen zen 3. sektore sozialaren eguna. 3. sektore sozialaren eguna. Eta bertan ere, ariketa bera egin genuen. Desioen zuhaitza zegoen han jarrita. Eta norberak bere desioa planteatu ahal izan zuen. Nik ez dakit ondo ala gaizki dagoen hemen aitortzea edo esatea, baina bada alderdikide bezala eta lehendakari bezala ere konpromisoa. Eta han planteatu induen desioa izan zen oinarri etikoetan erroturiko gizartegintzan konpromisoa. Oinarri etikoetan erroturiko gizartegintzan konpromisoa. Gogoratu, ez da gauza bera botoa ematea edo ez ematea. Ez da gauza bera batzuen edo besteen eredua. Ez da gauza bera elkarlanean jorratutako gobernantza edo kontraboterea. Ez da gauza bera batzuei edo bestei botoa ematea. Maiatzaren 28an Eusko Alderdi Jeltzalea. Boto guztiak Eusko Alderdi Jeltzalea. Gore Euskadi askatuta. Indartsu dago Charles Tolosako hautagaia, indartsu Iñigo Urkullu lehendakaria, eta hala dago gure hurrengo protagonista ere. Aurrekoek egindako lan onari aitortza egin eta etorkizunerako bidea erakusten ari zaigu. Kudeak eta publikoa ondo ezagutzen duen emakume gaztea prest dago Gipuzkoari behar duen bultzada emateko. Zuekin, Gipuzkoako diputatu nagusirako hautagaia, Eider Mendoza Larrañaga. Indarrez, baina aitortzen dut gorputzaldi txarrakin atorrela, oriotik nator, eta nire lehenengo hitzak Lurdesi, bere familiari, bere seme-alabei noski zuzendu nahi dizkiet. Biolentzia matxista gaitzetsi eta ingurukoen samina partekatu nahiko nuke. Haien saminarekin bat egin. Elkartasun guztia beraz Lurdesen familiari, bere gertukoei eta Orioko herri osoari aurrez aurre ikusi dutelako
askotan etxean gertatzen den zerbait. Benetan sekulako inpaktoa, sekulako eragina izan du gertakizuna honek Orion eta gure lurraldean. Ez dago eskubiderik. Eta ez dugu onartzen eta ez dugu horrelakorik inoiz onartuko. Krimen matxistek ez dute lekurik gure lurraldean. Ez orain eta ez inoiz. Eta erakunde, herritar eta eragileok elkarlanean berdintasunan jarraitu behar dugu lanean. Askatasuna eta eskubide guztien alde jarraitu behar dugu lanean. Gure etorkizuneko herrian inolako indarkeriarik ez duelako lekurik. Batek ere ez. Inolako indarkeriarik ez dugulako onartzen. Aski da. Aski da. Emakumeok aske bizitzeko eskubidea dugu eta ez dugu onartuko atzerapauso bakar bat ere, sekula. Gero eta gertuago ditugu hauteskundeak, maiatzaren 28koak eta azken egunetan elkarrizketak, eztabaidak, mitinak denetik egiten ari gara hemen Gipuzkoan. Topaketa horietan gehien bat Gipuzkoa defendatzea egokitzen zaigun, Charlesi Tolosa defendatzea egokitzen zaion bezalaxe eta lehendakariari Euskadi. Ze hauteskundeak gerturatu ahala, batzuek tonoa altxatzen jundira. Baina mezuak betikoak dira. Ze gaizki dagoen dena, ze gaizki dagoen Gipuzkoa. Eta noski baditugu zailtasunak, eta noski baditugu arazoak. Nik ez dut kontrakorik esango, baina errealitatea oso bestelakoa da. Hala diote datu guztien arabera, Gipuzkoa Europa mailan puntan dago. Gipuzkoak asko aurreratu du azkeneko 8 urtetan, asko. Iraganeko arazoetan katiatuta egotetik, etorkizunera begira jarri dugu gure lurraldea. Etorkizunera begira pasatu da gure lurraldea. Ekonomia lehiakor batekin, industria indartsu baten eskutik, desberdintasun maila baxuekin eta komunitate sendo baten eskutik. Batzuk diotena edo nahiko luketena baino hobeto dago gure lurraldea. 2 legealditan erdira jaitsi da langabezia tasa. Industrian gaur duela 8 urte baino 10.000 lagun gehiago dago lanean. Eta gizarte kohesioan Europan onenen artean gaude. Dena ez da perfektua, dena ez dago ondo, baina zorionez gure lurraldeak oinarri sendoak ditu. Eta lorpen hauek guztiak EAJ-PNV-ren gidaritzapean lortu dira. Gizartearekin eta herritarrekin elkarlanean, lehendakariak esan duen bezalaxe. Herri honetan eta alderdi honek beti egin izan ohi duen bezala. Elkarlanean aurrera. Esan bezala, dena ez dago ondo, ez da gutxiago ere, jakitun gara horretaz. Arazoak, kezkak, ziurgabetasunak egon badaude, eta gehiago edo gutxiago denoi eragiten digute. Erosketak egitera joaten geranean. Hilero milaka Gipuzkoar pairatzen ari diren hipoteken igoera, garestitzea. Gure gazteek etorkizunera begira sentitzen duten ziurgabetasuna, edo gizon eta emakumeen arteko desberdintasunek jarraitzen dute. Atzo jasan genuen horren adierazpen bortitzena. Gipuzkoak, Euskadik eta Europa osoak partekatzen ditugun arazoak dira hauek. Arazoak badaude, badakigu zein diren eta arazoei irtenbidea emateko lan egiten dugu egunero. Baina gauza bat argi izan, Euskadi ez da herri prekarioa. Gure herria bizirik dagoen eta bizitzeko aukerak eskaintzen dituen herri oparoa da. Kontuz, beren buruari Photoshop aplikatu
eta maite dugun herriari Instagrameko filtro katastrofistak aplikatzen dizkietenekin. Kontuz! Ezagutzen ditugu, ez dira hain politak eta batez ere Euskadi ez da hain iluna. Zertan dabiltza? Batzuk panfletoak banatzen, beste batzuk berriz, Madrilen edo Murtzian entzuten dituztenak hemen errepikatzen, gure debatea erabat espainolizatzen. Hola erantzungo aldiete Osakidetzak dituen erronkei? Hala konponduko alda bereziki Tolosaldean sufritzen ari garen Renfeko arazoa? Etxe kalte batzuk eta besteak. Kritikaren eta panfletoen profesionalak dira horiek. Profesionalak. Noiz ikusi dituzute konponbidean? Edo Josebak aipatzen duen bezala, noiz egon dira herri honetan laguntzen? Noiz ikusi dituzute eraikitzen? Noiz proposatzen? Noiz arazoren bati konponbide bat ematen? Noiz ikusi dituzute baiezkoan? Nora eraman nahi dute hauek Gipuzkoa? Nora eraman nahi dute gure lurraldea? Iraganean utzi genuen egoera hartara bidali nahi gaituzte. Soluziorik gabeko eztabaidetara. Geldialdira. Guk ere ez dugu dana ondo egin. Ekibokatu gera behin baino gehiagotan. Noski, hori horrela da. Baina Eusko Alderdi Jeltzalea beti egonda baiezkoan. Arazoak identifikatu, aurre egin eta konponbideak bilatzea da gure estiloa. Eusko Alderdi Jeltzalea beti egonda jarrera eraikitzailean. Hori izan da beti gure jarrera. Umil, apal, baina aldi berean lanean beti eta serio. Oso serio gure lurraldea, gure herria aurrera ateratzeko garaian. Badakigu zer nahi dugun eta badakigu nola egin. Norabidea argi daukagu. Proiektua, eredua eta konfiantza ditugu Gipuzkoarentzat. Ekonomia indartsua eukitzen jarraitzeko ibilbide horria. Babes sozialeko sistema sostengatzeko etorkizunean eta beharra duten guztiak zaintzeko. Errealitate berriei egokitzeko eta erantzuteko egitasmoa. Euskararen erabilera elkarlanean indartzeko proposamenak. 350 neurri transformatzaile aurkeztu ditugu gure programan. Hemen egindakoak, ez Murtzian eta ez Malasainan. Euskadin bizi garen herrian. Maiatzaren 28an beraz, bi aukera ditugu. Programarik gabe eta Photoshoparekin aurkezten diren alderdiak, edota Eusko Alderdi Jeltzalea, inolako filtrorik gabe, baina programa sendoarekin eta denon ongizatea helburu duena. Haien katastrofismoaren aurrean, ilusioa, indarra eta kemena nahi ditugu Gipuzkoarentzat. Eta konfiantza arazoei aurre egiteko. Izan pandemia, izan inflazioa, etxe bizitza, osasun zerbitzua edo funtzionatzen ez duen trena. Dena delakoa. Aurrekoek ere gainditu zituzten zailtasunak, handiak gainera, eta okerragoak, eta haiek ere konpondu zituzten. Eta guk ere egingo dugu. Herri honetan beti izan den bezala Eusko Alderdi Jeltzalearen eskutik. Por tanto, el 28 de mayo tenemos dos opciones. Los partidos que se presentan sin programa y con mucho Photoshop, o el Partido Nacionalista Vasco que sin filtros, pero con un programa fuerte para seguir avanzando en el bienestar de las personas. Frente al catastrofismo queremos ilusión, fuerza y coraje para Guipúzcoa y confianza para hacer frente a todos los problemas, sea una pandemia, sea la inflación, la vivienda, el servicio de salud o el tren que no funciona, sea lo que sea. Nuestras antecesoras salieron de peores y así lo haremos nosotras también, como siempre se ha hecho en este pueblo, de la mano del Partido Nacionalista Vasco. Maiatzaren 28an beraz, ezinbestekoa da, lehendakariak zioen eta horretan jarraituko dugu,
Gipuzkoar ororen mobilizazioa. Jokoan dagoena ez delako edozer gauza. Gipuzkoak dituen arazo horiei nola egingo dien aurre erabakitzea. Eta gauzak argi. Panfletoekin edota La Sextan entzuten direnak errepikatuta, arazoak ez dira konponduko, baina are gutxiago etxean geldituta. Abstentzioak gizarte osoa kaltetzen du. Erakunde ahulak eta desorekatuak uzten ditu. Begiratu nola dauden demokrazia ahula duten herrialdeak munduan. Datozen 2 asteetan beraz, gure onena eman behar dugu, kontzientziak astintzeko eta herritarrak mobilizatzeko. Gipuzkoan eta Euskadin, denon artean, baina Eusko Alderdi Jeltzalearen gidaritzapean, eredu sozioekonomiko propioa dugu. Ekonomia lehiakorra, babes sozialeko sistema sendoan jarri izan dugu beti arreta, gure ahaleginaren onena. Txanpon beraren 2 aurpegiak dira. Gipuzkoa eredua, herri honen eredu sozioekonomikoa, hamarkadetako lanaren fruitua da. Beste batzuk barrikedetan zauden bitartean, gu eraikuntzan egon gara. Eraikuntza demokratikoan. Etika eta politika uztarri berean lotuz, konbikzio osoz. Eta orain ere, etarekin katiatuta dabiltzan bitartean, guk programa landua eta zehatza aurkezten diogu Gipuzkoari. Hori da maigainean jarri duguna. Hamarkadaz hamarkada, guk etxeari eutsi diogulako. Zailtasun handiak gaindituz. Eta orain ere, horretan jarraituko dugu. Etxea zaintzen eta sendotzen. Gure aurrekoek lan handia egin zuten eta gauden lekuraino ekarri gaituzte. Eta orain, guri dagokigu ardura hori hartzea. Gure belaunaldiari dagokio, datozen urteetan, Gipuzkoa bultzatzen jarraitzeko erronka horri aurre egitea. Ilusioz eta indarrez hartzen dugu konpromiso hori. Etsipenaren aurrean, ilusioa. Arazoen aurrean, soluzioak. Akatsen aurrean, zuzenketak. Ziurgabetasunaren aurrean, ziurtasunak. Ezkortasunaren aurrean, jarrera eraikitzailea. Katastrofismoaren aurrean, konfiantza. Ezer zehazten ez duten horien aurrean, guk norabide argia. Madrilera bizi diren horien aurrean, Tolosa, Gipuzkoa eta Euskadi. Showaren aurrean herrigintza arduratsua, gure estilora, lana, lana eta lana. Maiatzaren 28an bozkatzera. Eusko Alderdi Jeltzalearen eskutik, sendo eta konfiantzarekin, aurrera batera. Eta erakundeetako lidergoetatik alderdiaren gidaritzara. Entzungo zenuten honezkero, oinak lurrean, burua argi, besoak zabalik, eskuak lanean, euskara ahoan eta herria bihotzean. Gipuzkoako alderdiaren lemazain nekaezina, Joseba Egibar. Ni ban nator, bai Charlesek eta lehendakariak noski, baina batipat Eiderrek Gipuzkoaren inguruan egin duen diagnostikoarekin. Egia da, lurralde sendoa dela. Gizarte aurreratua daukagu, sozialki aurrerakoiak gara, hori garbi dago. Ekonomia sendoa daukagu, lurralde orekatua gara, euskalduna da Gipuzkoa, solidarioa ere bai, baita ere dinamikoa eta exigentea, eta iragana eta tradizioa eta berrikuntza uztartzen dituen lurraldea, eta baita ere, ondo esan den bezala, desberdintasun gutxien dituen lurraldea. Gipuzkoa ze nahi du? Garbi dago,
aurrera egiten jarraitu. Aurrera egiten jarraitu. Gure proiektu politikoak 3 ardaz dauzka, o helburu, nahi baldin baduzue, sozialki aurrerakoia den bezala, ekonomikoki sendoa izan behar du, sendoa da, eta politikoki egingarria, gauzagarria, oinak lurrean. Nik laugarren zutabe bat jarri nahi nuke, zuen eskutik eta Eusko Alderdi Jeltzaleari botoa emango dioten guztien eskutik. Eta da ilusioa. Ilusioa, hainbeste katastrofismoaren aurrean, guk ilusioa eta esperantza. Da hori da benetako motorra gainentzekoak mugiarazteko. Beraz, zuen eta botoa emango duten Gipuzkoar eta Euskaldun guztien eskutik, herri honek bere etorkizuna irabazi eta erabakitzeko eskubidea izango dulako. Zioen Eiderrek badakigu noragoa zen, nola egin bidea eta ze helburu nortu nahi dugun. Ba, hoixe, gizarte justuago bat lortu nahi dugu. Eta aipatu dut, ezberdintasun gutxien dituen lurraldea dela, ba, gizarte justuago bat egin daiteke, oraindik orain. Gehiengo demokratikoen eskutik, elkarlanean, noski, eta helburua Euskadi burujabe bat, ekonomi sendoa izango duna eta gizarte justuagoa eraikiko duena. Hoi da gure nolabaiteko ideologiaren eta hauteskunde garai hauetan gure konklusioa, gure nolabaiteko resumena. Hoixe da, azkenean burujabe bat, herri burujabe bat eukin nahi baldin baduzu, ekonomi sendoa behar duzu, gehiengo demokratikoak onartu behar dituzu, eta gizarte justuago bat eraiki behar duzu. Abertzale izatea hori da, aberria bere osotasunean, herria bere osotasunean, baina norbanako guztien eskubideak, sozialak, ekonomikoak, kulturalak, hizkuntza eskubideak, eta baita ere eskubide politikoak bermatzea. Hori da abertzale izatea. Arrasaten esaten nuen, askozaz zailagoa dela eraikitzea, ondo eraikitzea, apurtzea o suntsitzea baino. Dagia da, herri hontan tonika hori egon dela. Hamarkada luzetan, Eiderreke aipatu du, hamarkada luzetan, batzuk eraiki nahien, besteak oztopoa hartzen. Aurrera egin nahien, besteak atzea. Zuk zuria proposatu, haiek beltza. Azkenean, izaten daba, resultado suma zero hori lortu nahian ibili dira. Eta nik aipatu nahi nukena da, eta gaina nik uste omenaldi bat, o bintzat aipamen berezi bat egin behar diegula, hainbat eta hainbat udalkidei, alkatei, gizon emakumeak, hemen Tolosan bazizan, Mirentxu Etxeberria, ez? Baina herri guztietan izan ditugu alkateak eta zinegotziak. Baina hoien ausardiaren eskutik eta kemenen eskutik etorri gera honaino. Eta borroka hortan, jo dezagun borroka politikoa dela, lehendakariak aipatzezuna, erakundeak bai, baina kontrapoderra hemen egon da aktibatuta urtetan, hamarkadetan, zergaitikan irabazi dugu apustu hori. Lehenengo eta behin, hasierako erabaki estrategikoa egokia eta zuzena izan zalako. Hau da, bide politiko eta demokratikoen aldeko apustua egin izana egokia izan zelako herri honentzat. Eta bigarrena, bidean izan ditugun kontrako estrategi guzti hoiei aurre egin diegulako eta oztopo guztiak gainditzeko gai izan garelako. Kosto handiarekin, negar askorekin, zatik humilazio asko egon da, herri hontan, eta gu apal ibiligean bezala, hemen arrokeria asko egon da, eta oraindik arrokeri hori ere badago, egon badago. Beraz, lan guzti hori, hamarkadetan zehar egin duten lan guzti hori egin zutenei, gure eskerrona eta gure txaloa.
ibilbide eraikitzailea izan da gurea. Guk gure iragana eta orainaldia ere eraikitzailea izan dugu. Eta eraikitzaile izateak ze esan nahi du? Bazuk herrien asmoai bide eman behar diozula, bidegile izan behar zara, proposatu behar dituzu, bideak, arazoa konpondu behar dituzu, da etorkizunari begira, helburu egingarriak, gauzagarriak aurkeztu behar dizkiozu herriari. Horregaitikan, proposatzen dugu eguneroko aberrigintza. Eguneroko aberrigintza. Eta azpimarratu dezagun aberrigintza bai, baina egunero. Ez ditut berriz ere kalkuluak egingo. Zenbat egun diran. Baina bai, nazio eraikuntzaren inguruan begiratzen nahi nitzala onuntza etorri aurretik azaldu zait, fitxa bat oso gustokoa dudana, eta da harri jasotzailearen fitxa. Ez da nerea, Arzallusena, baina beak ala esplikatzezun ez, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Ezkerra Abertzalea. Da plaza erdin jartzen dute harria. Da Eusko Alderdi Jeltzaleak esaten du, bueno, saiatuko naiz. Zematekoa da, bueno, 75, 100 kilo, 150. Ezkerra Abertzaleak, ez. Gu 300 kilotik gorakokin, astekotan. Eta guk hemen ezautzeitu, ez? Leitzarrak baitugu, bi, Mieltxo Salai, eta arek 329 jasota ditu, eta Idoia Etxeberria Gipuzkoarra ere hemen daukagu, arek 164, eta Iñaki Perurenak rekorra intzun, 5 ordun bueltan, 100 kiloko harria jasozun, 1000 bider. Hortza den errekorrak, baina zuk ezatezu eta herri eraikuntzan, da gu ez ginen gai, 300 kilokoa jasotzeko, ez da gutxiek ere. Baina herrigintzan, harri tikiak, 50-koak, 100 kilokoak, 150, zenbat jasoaldi itetuzun, horrek kontatzen du, zenbat kilo jasotzen diran. Eta herri eraikuntzan, horrek esan nahi du, hezkuntzan, edo osakidetza eraikitzeko, edo gizarte babesa, edo azpiegiturak, harria jasotzen jardun behartzala, egunero. Da bakizu ez gertatu dan, dozenaka 1000 kilo jaso ditugula, egunero, arlo diferentetan. 1000 eta 1000 kilo. Da nun dago, 300 kiloko harria, plazan, bat-batean, karo, 150 kiloko, estatutotxo bat da. Guk, bat-batean, independentzia edo soberania edo autodeterminazioa ekarriko dugu, eta bitartean guk, zertako, altxa behar dugu harria. Hortxego plaza erdin. Ez dute ez da mugiturein, ez dute mugitu harria. Da bitartean, gainentzekoak herria eraikitzen. Hoi da, eraikitzaile izatea. Hori bai, esan beharra daukat. Hainbeste habilidade daukate, berdin gerta daiteke, harri horren ingurua ja belarrez gozita da, baina berdin margotu dezakete, harri dantza bat asmatu, eta esan jaso dutela. Zatik guain, transformismo hontan sartu dira, inork ez ditu ja bereizten, ez zeintzu diran da zertara datosten, ze programa duten, edo ze esan nahi duten, kapaz dira. Harria, horre, altxa ez zuten harri hori, baina ez da 150-koare, ez da 150-koare, ez da 350-koare, ez kubikaik, ez zilindrikaik, ez retangularrik, ez zuten ezer jaso. Harri dantza, ikusiko zuen, aurki harri dantza asmatuko dute doinu bat, eta kolore jarri, eta hala, ja, jaso dugu. Ilurtziatzuk eman harria eta aire. Bueno, fitxa horrek erakusten du, batzuk eta besteok zertan ibili gehan. Politikara etorri dira, ongi etorri. Baina garbi dago, politikara etorri dirala, esan dezagun behartuta.
behartuta. Eta momentu honetan nahi dira behaien urgentzik gestionatzen. Ez herriaren lehentasunak, behaien urgentzik. Da hori hain da hola, ikusi dezue, ze gertatzen ari dan aste honetan. Zerrendak dirala eta ez dirala, preso hoiak sartu dirala zerrendetan, kendu dituztela, da hauze izan da kalkulo bat, elektorala, aldez aurretikan, barne egoera konpontzeko, orekatzeko erabaki bat, ze demontre izan da, mundu guztia espekulatzen ari da, ze izan da. Askoza sinplegoa da, askoza sinplegoa da. Sánchezek agindua eman, zerrendetatikan 7 horiek kentzeko, eta hauek kendu. Estatu Batuetan zegoen, etxe zurian, Biden presidentearekin egon ondoren, eta handik ematen du agindua, eta Euskal Herria Bilduk 7 kendu egiten ditu. Horrez esan nahi du, Alderdi Sozialistaren agindupean daudela, betean. Zergaitik, iraganeko estrategi oker eta anker horren ondorioz, zuk kudeatu nahi baldin badituzu zure urgentziak, garbi dago zure urgentziaren kudeaketan herri handi baten Alderdi Sozialistaren esku dagoela. Beraz, Alderdi Sozialistak agintzen du. Alderdi Sozialistak guri ere hartu digu neurria, baina Ezker Abertzaleari hartu dio neurria bete-betean. Eta handikan ematen duten agindua bete egin behar dute. Hori da momentu honetan Euskal Herria Bilduk daukan nolabaiteko askatasun maila politikoki. Sozialistek zezaten duten, ua bete egin behar dute. Ze gertatzen da? Behaiek iraganaz hitz egin nahi degula. Bueno, Xabier Letek 76an idatzi zuen, ez dut amets handirik. Dan esate zuen, nik ez dut bat-bateko librakuntzat aspaldi sinisten, ez? Da baita ere esate zuen beste gauza bat. Zergaitik kale herrian ipuin erorik kontatu, bizitza merezi duen gazte ederrik ondatu. Zergaitik kale erdian ipuin erorik kontatu, bizitza merezi duen gazte. Honek beste konklusio batera naramatza. Bat, hauek izan dira adituak gauza batetan, batipat. Eta da, irten biderik gabeko kalesketan edo bidezuloetan jendea sartzeko. Irten biderik gabeko kalesketan jendea sartzeko. Zeratik, irten biderik gabeko kalea eta kalezuloa zen eta da indarkeria. Hortan izan dira adituak. Beste espezialidadeik ez zaie ezagutzen. Baina hortan bai. Eta iragana aztertu beharra dago. Eta kalifikatu beharra dago. Zeratik, hemen ezautzen ditugu, guain ez dira asko gelditzen, baina iskutuan bai. Frankistak ez dute frankismoa deitoratzen, are gutxiago gaitzesten. Da Ezker Abertzaleak ere ez? Ez frankismoa, etaren garaia. Ez dute kalifikatu nahi. Esaten dute bai, aitortu dala, sortu zen mina, da. Nun gelditzen da estrategi horren bidegabekeria? Noiz kalifikatu behar da? Hau esaten dut abertzale bezala. Aitortu, tamaina horretako hankasartze estrategikoa, izugarrizko ondorioak izan dituena, eta etorkizunean, arau demokratikoetatikan abiatuta, eraiki behar baldin badeu Euskadi berri bat, hasi gaitezen iragan hori, behintzat kalifikatzen eta aztertzen. Ze bestela, frankista koskor batzuek bezala, geldituko lirateke asko eta asko. Ausarria behar da kalifikatzeko zer izan dan etaren jarduera. Eta ez dezatelain frankistak egiten duten bezala, ahaztu eta gertatu ez paliz bezala
bizitza jarrai dezala aurrera. Garaia da, zerbait esateko herri honi, baita ere arlo horretan. Autogobernuaren inguruan hitz bat, o pare bat, lehendakariak aipatu du. Zatik aipatzen da autogobernua, estatus berriak. Garbi dagoena da, hitzartuta dagoena, 53 urte geroago, bete egin behar dela eta kitxo. Ez dute betetzen, eta Sánchezek ez du hitza bete, eta propio ez du betetzen, zati badaki, ala berriro ere, badaukala gurekin negoziatzeko margen bat. Baina, abuso horrek, ondorio, latzak eukitzazke. Zatik ere, beak ere, pentsatzen du, gu, amore emateko gaudela beti. Eta ez da hola. Eta herri honek garbi dago beste estatus bat behar duela, errespetatua izan dadin. Zatik azkenean, eskatzen duguna da, harreman berri bat, errespetuan oinarritutakoa, berdintasunean eta aldebikotasunean. Hori da eskatzen duguna. Baina honek, ekartzen du berekin, paradigmaren aldaketa bat. Ez da berdina, Espainian akordioak lortzea, edo Espainiarekin adostea. Eta bigarrengo honetan sartu behar gea. Espainiarekin adostu behar dugu, baina berdintasunean, aldebikotasunetikan, eta errespetuan oinarritutako akordioa izan behar du. Eta bada garaia estatutoa betetzeko. Hala guztiz ere, bidean goaz. Atzo aipatzen nuen Bergaran, Etxebarrura begira, Euskadiri begira. Gure gizarte eredua mantendu ahal izateko oso ekonomi fuertea behar dugu. Eta ni badakit, lehendakariak esan du ere, oso gizarte exigentea daukagu. Eta hitzein beharko dugu askotan, dago alderdi bezala esaten dut, eskubideak bai, baina obligazioak ere badauzkagu, herritar bezala, eta talde bezala. Azkenean, ni eta nirea oso importantea da, norbeak bere etorkizunare ziurtatu behar dulako, bere bizitza antolatu behar dulako. Baina herri bezala, garbi dagona da, ni eta nirea gutxiago, eta gu eta gurea eta guztiona gehiago behar deula. Balore komunitarioak. Abertzalearen netzako muina klabea da, abertzaletasunak hori espaldi madoka, balore komunitarioak espaldi madoka, abertzaletasunak bereak egin du. Beste zerbait izango da, baina balore komunitarioak zaindu inbehar ditu. Sustatu inbehar dira. Zatikan, nolako eredu, alako herri edo nazio, Ze eredu gauzatu nahi dugun, nola gauzatzen dugun, alako nazioa edo alako herri eukiko dugu. Charlesek esan du, bide luzea gaitu, egin bide lagun, Euskadik, abertzale, euskarak euskaldun. Da baita ere, bide luzeak ekarri gaitu onaino, urratzez urratz, gabitz. Mugarriz mugarri, lehena sustrai eta geroa egarri. Ez diogu bizkarrik emango elkarri. Aurrera batera, gora Euskadi eskatuta!